Elkartasuna tarteko denean eguraldiak ez du gehiegi inporta eta horren adibide izan da Domekan Urkulun egin duten mundukideren kooperatiben arteko 5. lasterketa solidarioa. 28 bikotek hartu dute lasterketan parte eta beste 50 lagunek oinez edo Nordic Walking modalidadean egin dute proba. Eta lasterketa aurretik bero mantentzeko eta ostean indarrak hartzeko antxe izan zen irudiotan ikusi dozuen moduan San Probusa. 10 erdietan eman zioten hasiera oinezkoek 6,3 kilometrotako ibilbideari eta 11etan hasi zen lasterkarien txanda. Esan gainera eguraldiak ere atxeen aldi bat eman ziela parte hartzaileei probak iraun bitartean, ez zuelako horrenbeste euri egin. Azkenean, talde mistoetan Fagor Ederlaneko Silvia Trigueros, Mario Iglesias eta Aitor Atxa izan ziren helmugaratzen lehenak, emakumezkoetan Atloneko Ane Berasak, Leire Roldanek eta Arangizek eta Olatz Manuelek irabazi zuten, eta gizonezkoetan Beñat Arnaizek, Ander Rikek eta Xavier Arritzabalagak osatutako Fagor elektronikako hirukotea izan zen azkarrena. Domekan baina elkartasuna izan zen beste urte batez garaia handiena, lasterketarekin jasotako dirua mundukidek Mozambike Niassa probintzian duen proiektuari laguntzeko izango delako. Parte hartzaile guztiendako esker oneko hitzak izan zituzten fundazioko ordezkariek eta dagoeneko hasita daude 6. edizioan pentsatzen. Sailkapenari errepaso azkar bat emakumezkoetan Atlonekoak lehenengo, Kopresikoak 2. eta Aldekopekoak 3. Gizonezkoetan Fagor elektronikakoak lehenengo, Kopresikoak 2. eta Ezenarrokoak 3. Talde mistoi dagokionez Fagor Ederlanekoak izan ziren onenak, Fagor elektronikakoak 2. eta Ezenarrokoak 3. Bueno, zuek Fagor elektronikatik, ez da? Bai, parte hartu dozu lasterketan zela joan da? Ondo, gustora. Euria purtsu bat, baina bueno, nahiko respeto daude eguraldiak, eta bueno, ondo, gustora. Lehenengo aldixea parte hartzen dozuela edo? Ez, netako 3. aldixea. Nire Elena. Niria 2. edo 3. Ez nahi horrigez, bai, etorri nintzen. Ez lako lasterketia da, lasterketa bat bada, baina beste, bueno, osagarri bat badako, ez da? Bai, hori da, bai, gu horregatik egin du, nahiko gustora, beste, bueno, elkartasun mundukoekin kolaboratzeko eta, bueno, beti etorten gare, gustora. Bai, ondo, bai, saiatzen naiz, pixkat forma mantentzen, pasaen urtean kanpoan Brasilen egon nintzen, baina bai, aurten berriro, eta, bueno, ondo, eguraldia pena, baina, bueno, hori ezin da kontrolauta. Munduekidearentzat, ze suposatzen da gorko moduko, lasterketa batek, ekimen bat? Bueno, bada ikusteot, gure jendearekin, kooperatibekin, batzeko beste eskusa bat, ez? Eta, jendiari gogoratzea asko daukogula egiteko, eta danok garela mundukide, danon artean osatzen dugu interkooperazio sistema hau, gu baino egoera askoz txarria dagoen jendian laguntzeko, ez? Da, aste honetan ganera pobreziaren aurkako eguna ospatzen da, urrian 17an, eta, hori da, erabiltzen dugun eskusa, danok batzeko, eta, ambiente honian eta, baina, pizkat elkartasuna sustatzeko. Fagor Ederlanekoak esan bezala, lehenengoak talde mistoetan, zela joan da lasterketa? Horten ondo junda, lasaiago ibili gara, kompetentzia eta holan horten ez da egon iguala inbeste, baina, enbon dugu hasieratik holan gor, eta, disfrutatu dugu. Erregularrak izan gara, ez da egon holan gora berarik. Aurten eguraldixa apur bat petrala? Baina temperatura oso ona, gorrika egiteko, gustora ibili gara. Ez du euri askoin eta gustora. Fagor elektronikako hirukotia aurten helmuga zeharkatzen lehenengoa zela joan da lasterketia? Egiz esan da ondo, posik. Lagun giroen etorri gare, apur bat hasieran hiruron arteko piken nervio horrekin, eta egiz esan da oso gustora bukatu dugu, ez? Eguraldi xaue mutezan hasieran eurisa imizuzkulu eta hola, baina azkenien lagunduzku, eta ondo, ez? Esan dakoa, lagun giroan. Ez bimarratuko zebein, gaurko lasterketa honengatik? Lehenengo eta behin sortzen dan giroa eta laguntzi emon bidana, ez da?
eta ondo pasetako da bitxu zelako ambiente politxe dauen, eta gustora. Emakumietan, lehenengo heldu zainak gaur helmugara, zela joan da lasterketia? Ondo, oso ondo, egisa esan gustora indou, lehenengo aldiz ateratzen ginula taldian esketan, eta oso gustora indou, elkarrekin eta disfrutatzen. Eguraldixa ez dakit, oso aproposa izan dan korreka iteko edo? Bueno, azkenen ez du euri gehiagiri bota beraz gustoa jungara. Gaurko lasterketiak zer dako berezixaz? Alde batetik elkarretasuna da, baina gero girua begoten da, ezta? Bai, giro politxa da, egisa esan egualdixa, apur bat tristetxe urten da, baina, leira izan da marun, ez da holako euri haundirikin eta gustora. Preparauta etorri gare aterkinakin eta, azkenien gustora, osea, bueltia ondo, emundo, lasai, baina preparauta etorri gare, horretara etorri gare. Fagor automatinekoa bez, EUP animauzai, talde miztuetan zela joan da lasterketa? Bai, oso ondo. Hasieran gogortxu hain baina gero ja martxi hartu dugu eta oso ondo. Lehenengo urtia edo ezautzen zebin ja? Bai, lehen da biziko urtea izan da, eta oso posik. Gaurko lasterketa honek badako baita, ezta? Helburu solidario bat. Bai, hori da, Mozambikeko hori laguntza eta bai. Ezernarroko lagunape hartu duzu parte, gaurko lasterketa honetan zela joan da? Ondo, eguraldia gainea lagundu du, eta primeran. Eguraldia lagundu da, hobeto korrika iteko eguraldi hau? Bai, 15 gradu, 30 baino hobeto. Eta gainea hori, hasieran euria ari zula eta, baina, gero buelta indeunean aterri eta oso ondo, gustora. Rekorridua ibilbidea, ze moduzkoa? Ona ez da ona aldapa handik etzea, eskate nola aldapatxo gutxi, baina ondo, nahiko ondo. Lehenengo aldixa parte hartu duzuela edo? Bigarren urtia. Nire kasuan lehena da, bai. Esperientzia polita? Ondo, bai, gustora. Gainera, helburu solidario batekin, ez da? Hori da. Beste urte baten, eguraldi hobia guaitzen da ben, baina oso ondo, esperientzia oso ona.